Euskal presoen, iheslarien eta deportatuen giza eskubideak defendatzeko helburuarekin sortu zen sare 2014ean. 4 urte dira beraz, helburu horren baitan lanean ari garela. Sareren ibilbidea ordea, ahalik eta laburrena izan dadin dugu amets. Sare bezalako eragile baten beharra izango ez den egun bat dugu amets. Askotariko norbanakoek sortu zuten sare herritarra. Askotariko ahotsek eta pentsakerek. Baina helburu bakarrarekin eta berberarekin, gatazkari irtenbidea bilatzea eta gobernu espainolak zein frantsesak mendekuan oinarrituriko neurri politikoak indargabetzea. Sareren lan ildoak ondorengoak dira. 1. Urruntze politikaren amaiera. Euskal Herritik urrutien dauden espetxeetan dago preso euskaldunen ia 100%. 2. Gaixo larri dauden presoen kaleratzea eta hala beharrezkoa duten tratamendua bermatzea, ziurtatzea. 3. Bizi osorako zigorren eta espetxealdi luzapenen bukaera, alegia zigorraren 3 laurdenak eta 2 herenak beteta dituztenen kaleratzea. 4. Lehenengo graduaren ezarpenaren aldaketa. Euskal presoen 95%ari sistematikoki ezartzen zaio lehen gradua. Preso sozialen 2%. Lehen graduan sailkaturik dauden presoen bizi baldintzek, isolamendua, sakabanaketa, bakartze egoera eta kalte psikologiko ikaragarria esan nahi dute. Ez dira urratzen diren eskubide bakarrak, eta egoera aldatzeko era berean lanean dihardugu. Batetik, amen, aiten zein aurren eskubideak. Horien eta presoaren arteko harremanak eta komunikazioa era intimo batean gauzatzea. Bestetik, euskara mintzatu, komunikatu eta ikasteko eskubideak. Baita, ikasketak inolako trabarik gabe egin ahal izatea. Eta emakume presoen kasuan, emakume izate hutsagatik gertatzen diren urraketak. Urraketa horiek guztiak estatu indarkeriaren adierazpena besterik ez dira. Eta hortaz, amorrutik eta mendekutik ezarritako baldintza. Azken batean, zigor bikoitza presoei eta senidei. Buruntza eskubaldean, 27 euskal preso ditugu. 19 hernaniarrak, astigatar bat, 4 andoaindar, 2 usurbildar eta 4 lasarte horietak. Denak urruntze politikaren mende. Horietatik 2 larri gaixorik, Ibon Fernandez Iradi, lasartearra, eta Gari Arruarte hernaniarra. 5 emakumezko, guztiak bakartuak eta sistema matxista baten menpe. 13 motxiladun haur, 8 hernaniarrak, 2 andoaindar, 2 lasartear eta bere aita amekin gartzelan dagoen usurbildar haurra. Zigorren batuketa aplikatuz gero, 2 preso kalean beharko lukete, Santiago Arrozpide eta Jose Javier Zabaleta. Euskal presoek bizi dituzten salbuespen baldintzak gabetzeko denon aktibazioa beharrezkoa da. Gu guztion egunez eguneko implikazio egoerak aldaketa ekarriko duela sinetsita gaude. Sinetsita gu guztion ekinaldiarekin. Gobernu espainolak eta frantsesak egoera aldatzera behartuta ikosuko dutela euren burua. Bake artisauek erakutsi diguten bezala, konponbidea Euskal Herritarren parte hartzea aktibotik soilik etorriko da. Sinetsita da.